biak harrapatu nahu Donostian eta nik arropaz aldatu behar dut. Garibai kalean nago eta hementxe topatu dut Jeronimo denda. Bertara noa, ea zerbait aproposa topatzen dudan gaurko egunerako. Garibai kalean 5 urte daramazkiten arren, aspaldirek izen Donostian lehen Jeronimo denda. Estilo hiritarra duen denda da, esport arropatik abiatuz, estilo berri eta ezberdinak lantzen dituena. Londreseko estilo hiritarra Donostiara gerturatzen duela esan dezakegu. Esport arropa, zapata eta osagarri marka puntakoenak topatzeaz gain, bigarren eskuko vintage arropa eta eskuz egindako osagarriak topa ditzakegu. Oinetatik burura, estilo ezberdin bat topatuko duzu bertan.